guretzako izango da, igual arraroena, azteko zinemaldia noen arte egiten genuen, azala pelikulak ikusi eta disfrutatu, ba hori ez, ba bestela urtean zehar zaila izaten diren gauza, ba ikusteko aukere egoten delako hemen, ez dugu horrelako ez zerre ingo. Nahiko zaila izango da ere lagunen pelikularen bat o dokumentalen bat ikustea jutea, ze agenda, dakagun agenda oso ba itxita dago eta... Egia esan, preparazioa izan da eromena. Ez teuden bora ikuki ez urduri jartzeko, ez pentsatzeko, ez gaur atxaldian kontuatuko geha zer dan hemen eotia. Ilusio handia egiten digu, baina egia da oraindik ez dela sinistu bai, baina ez gehala konturatu, ez? Proiektzio bakoitza da mundu bat, zu pasatzen duzu ez dakizen baden bora esteak lanean irudia lantzen, grafika lantzen, ba, postprodukzioa oso ondo lan zen eta oso garrantzitsua da gero nola ikusten den pelikula. We were given away and caught the next day. Jendeak ba, nabari dezake gehiago edo gutxiago, baina guretzako kolorea balin badago ba, tendentzia batekin edo besteakin, da gorriago, urdinago, berdeago balin badago, ba, problema bada, ze guk nahi dugu, eman diogu nahi genuen tonoa, ez? Soinua nola entzun dudan eta dena, ez? Orduan, bo, ba, proiektore bakoitza eta sala bakoitza mundu bada eta errebesatu behar dezu, ze bestela batzutan sorpresak emate dituzu, ez? Eta, bueno, ba, hori da daukana. Baina gure azaia da, ze formatu ezberdin asko daude, baitu elkarrizketak, dramatizazioak, artxiboak, iruden eta biden sortutako material asko ere bai badago eta hori dena, bueno, ba, pantalla handi batean kalidade on batekin ikustea, ba, poz hau ematen du. Ikustea, botako den lekuan, botako den egunean bertan eta ikustea ondo ikusten dara, ba, lasaitasun handia ematen du. Stanley llevaba semanas viajando. Bo, dokumentarak egiten ditugu, orain arte. Ez dira planteatu fikzioa egitea. Jende asko galdetzen ari digu, zergatik dokumentala eta ez fikzioa. Eta nik ez dut oso du ulertzen galdera. Ez zait iruditzen... Hori ez, ez zait iruditzen, ez dakit, denak fikzioa egin behar dugu. Ez dakit, niretzako zaila da. Benetazko pertsonajeak eta egoera tan barneratu zintezkenean eta eurekin egon zintezkenean zergatik egin fikzioa. Nahi dugu jendeak ikustea eta jendeak ikusteko jendearen gana iritsin behar dezu. Eta ez balin badezu promozioa egiten, jendea ez du jakingo pelikula hor dago, orduan, horregatik. Gainera gu estrenoa azaroan dakago, orduan, zinemaldia amaitu eta azaroa 11 bitartean estrenetuko den 11 tarte hortan ere bai mantendu behar dugu pixka bat bizirik ba hori hemen sortzen den guztia bueno, beste gauza batzuk gehitu eta ba azaroak 11ean ja ba zinemara eraman jendea ez. Ba, gertatzen da eta hemen gaude eta oso ondo eta oso pozik gaude. Bizitza erreala hemendik kanpo dago. Onera iristea eta medietan egotea eta hitz egitea eta presente egotea eta izugarrizki ona da eta guretzako promozio handia da. Baina, bueno, ba, bukatzen denean bizitza oso normala dakagu eta dena jarraitzen dugu gure bizitza normalean. Gure umetxoekin aztoratuta ditugula. Hau bukatzen denean ez zenara, orain aterako geha hemendik, kongo geha umeak jasotzea eskolara eta urtzen degira eramango ditugu nora baitera utziko ditugu eta gueltatu ingo geha.